Kaixo kideok, bideo honen bidez, azalduko dizkizuegu azaroren 12ko manifestazioaren nondik norakoak. Baina hortan sartu aurretik, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko militante, kide eta egitura osoari. Itzela izaten ari dalako egiten ari garen lanketa, manifestazioa, benetan arrakastatsua izateko. 100 herri batzar, 1000 kartel jarrita, muralak, pankartak, benetan txapela kentzeko modukoa eta horren ondorioz Bilboko kaleak azaroren 12an beteko ditugu berriro. Iazko manifan gertatu zan moduan, hau izango da autobus geltokia. Ona, ailegatu zarete autobusekin, hemen jaitsiko zarete eta abiatuko zarete manifaren abiapuntura. Modu berean, manifa amaitu ostean, hau izango da lekua, gero autobusetara bueltatzeko, igotzeko eta zuen herrietara bueltatzeko. Behin Bilbora ailegatuko zaretenean, egunean zehar, gomendioa da garraio publikoa erabiltzea, bai tranbia, bai autobusa edo bai metroa. Eta Bizkaiko hainbat eskualdetatik edo eskualde guztietatik etorriko zaretenentzat, gure gomendioa da garraio publikoz etortzea Bilbora, eta gero behin Bilbora ailegatzerakoan modu berean ere metroz, tranbiaz eta autobusez mugitzea hiriburuan zehar. Goizetik etorriko zaretenentzako, familiarekin plana antolatuta duzuenentzako, edo lagunekin geratuta zaudetenentzako, Bilbok emoten ditu aukera paregabeak. Horietako adibide bat, alde zaharra da. Hemen bertan, bazkaltzeko aukera eukiko dezue, poteak hartzeko aukera eukiko dezue, eta giro paregabe bat gozatzeko aukera eukiko dezue. Hemen bertan, La Casillan, milaka eta milaka euskal herritarrok bilduko gara, elkartuko gara, eta manifestazioari abiapuntua emango diogu atxaldeko 5:30. Hori baino lehenago, ordu batzuk lehenago, hemen bertan, 600 pertsona baino gehiago, egongo gara dana prestatzen, eta kontu ezberdinak garatzen, manifa ondo ateratzeko. Hori izango da, Euskal Olatu Ezkertiarraren hasiera. Hemen Zabalburun manifestazioaren irudi garrantzitsuena emango da. Hemen irudikatuko duguna izango da Euskal Olatua martxan dagoela. Eta batez ere irudikatuko duguna da geldu ezinak garela. La Casillan Euskal Olatuari abiapuntua emango diogu. Zabalburun Euskal Olatuaren indarra erakutsiko dugu. Eta hemen Hurtado Amezagan. Justo Abando tren geltokiaren parean, irudikatuko duguna eta demostratuko duguna izango da Euskal Olatuaren indarra, aktivismoa eta konpromisoa. Horretarako, parte hartzaile guztiei, zabalduko zaio edo banatuko zaio euskarri politiko bat. Eta banaketa masibo baten bidez egingo da hori. Bilbon antolatzen diren manifestazio nazional guztietan gertatzen da moduan, hau, Bilboko udaletxea izango da manifa beraren amaiera. Bertan, garatuko dugu ekitaldi politikoa. Tapoiak ez egiteko ez Zubian, ez Buenos Aires plazan, eskatuko dizueguna da izango da ahalik eta gehien hurbiltzea udaletxeruntz. Ekitaldi politikoa oso garrantzitsua izango da. Bertan, proposatuko dugun erronka politikoa EH Bilduko komunitate osoari aurrera mateko urrengo egunetan eta asteetan aurkeztuko dugulako.